une batetik bestera ezagutuko dugula. 1737 puntu terdirekin, 2013ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna, Amets Arzallus Antia. Amets Arzallus, Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusiko txapeldun berria lehendabiziko aldiz. Hortxe duzue Maialen Lujambiorekin batera emandako besarkada estua. Hortxe Maialen, barkatu Amets Arzallusen gertukoak ere ospatzen. Bilela urruti esaten genuen, gauzak estu zijoazela buruz-burukoan Maialen eta Ametsen artean. Hortxe duzue, historiarako beste txapeldun bat, Endaiarra, iparraldera doa, txapela. Ondorioz Barakaldotik, Josu, txapeldun haundia. Buru eta gizon haundi baten gana doa txapela, ezin du buru egokiagorik aurkitu, ikusi du bere aurpegian ze poza, ez da bere sentimentuak ainerraz erakustekoa Amets, baina ikusi dugu bere ametsetako bat egia bihurtu dela gaurkoan, lan zoragarria egin du, batez ere goizean ikusi dugun bertsolaria holtza gainean, izugarria izan da, izugarria, lan guztietan. Maialenen eta bien arteko besarkada zintzoa, orain 4 urte. Besarkada hori errepikatu zen kasu horretan Maialen Lujambio jantzi zuen Euskal Herriko txapela eta hortxe duzue unkituta begiak loratuta jendeari. Txalo zarparra da, luze hau itzuli nahian, ez baita erreza. Txapeldun berria, Amets Arzallus, hortxe duzue, irudietan. Endaiara, aurtengo txapela Frank Dolosorrek esaten zuen bezala. Ikaragarria. 1786 puntu terdirekin bigarren, Maialen Lujambio Zugasti. Eta oso gertu, puntuz behintzat, Maialen Lujambio Hernaniarra, 4 urterako baimena emango dio Amets Arzallusi txapela buruz aldatzeko. Bejondeiola, arratsaldeko saioan, koskak gora egin ditu Maialen Lujambio, baina hau txapelketa da. Hemen txapeldun bakarra izaten da tamalez. Eta gaur bigarren izatea dagokio 4 urtez gozatu galanta eman digun eta txapela buru honean izan duen Maialen Lujambio. 4 urtez txapeldun bikaina izan dugu plazaz plaza. Eta zorionak Maialeni ere egindako lanatik. Igor Elortza Aranoa. Eta 3. Gaur final handi batera itzuli den Igor Elortza Durangarra, nola itzuli gainera. Esaten genuen berak ere aukerak izan zitzakela buruz-burukora sailkatzeko, hortxe ibili da orain jakin dugunez. Aurten ikusi dugun Igor Elortza txapelketa honetan izugarria izan da, ze aldarterekin etorri den oso indartsu. 1155 punturekin, Aitor Mendiluze González. Eta beste izena aipatzen genuena, Aitor Mendiluze. Ez du txapelketan orain arte bere burua asetzeko ainako jardunik egin, begira, behartzen garaian, behartzen tokian, Aitor Mendiluzek bere doaidik handienak erakutsi ditu, eta Euskal Herriko txapelketan nagusiko 4. postu bikain bat. Izugarrizko saio egin du. 1106 punturekin, Aitor Sarriegi Galparsoro. Eta 5. Beasainarra. Bera, harrituta, batez ere, nik uste dut kartzelako, bakarkako lanak ikaragarri egonak egin dituela, eta gero utxik ere ez du egina Aitorrek, harrituta, berarekin izan nahi zeuerdian, eta nola ez da, zalantzako ikusi du. Eta oso ondo haritu da Aitor. 6. 1089 punturekin, Unai Iturriaga Zugazartaza. Unai Iturriaga. Gelditu argazki honekin, txapelketa nagusiei berak esan duenez, agur esango baitie. Unai Iturriagak berarentzako txalo zaparra dau etxetik gertu Barakaldon, 6. postuan. Zan du ez duela parte hartuko txapelketa gehiatan, baina ez eta zaio barneko berriz, amezik 4 urtera. 7. Beñat Gaztelumendi Arandia. Eta 7. debutaria. Beñat Gaztelumendi, Bejondeiola bere belaunaldiko gareno badakigu ze tamainatako bertsolaria. Ikaragarria. Gaur ere erakutsi egin du. 26 urte egin, ni berriz ez naiz nekatuko esaten. Oraindik dena emateko dauka mutilone. 8. Sustrai Kolina Akordarrementeria. Eta 8. osatzeko sailkapenei dagokienez,
hortxe irudietan irrifartxu duzuena. Bai. Sustraiko Lina Urruñarra.